bla bla bla, bla bla bla, bla bla bla. Kinka, klima eta natura krisia. Albisteak. Kaixo entzule, zer moduz? Neguko lehen fronte hotza iritsi da, elurra ere ikusiko zenuten batzuek mara-mara, eta kinkaren 8. atala ere hemen da. Baina, ohi bezala, azken egunotako albiste nagusiak errepasatuko ditugu lehenengo. Eman ditu eta emango ditu emaitzak Montrealgo protokoloak. Itun hori 1989an sartu zen indarrean, ozono geruzari kalte egiten dioten produktu kimikoak erabiltzea galarazteko. 30 urtetik gora igaro dira ordutik eta badirudi bide onean dela. Izan ere, Nazio Batuen Erakundearen arabera, 2066erako ozono geruza berreskuratuko da mundu osoan. Munduko meteorologia erakundeak argitara atera du 2022ko temperaturen igoera globalari buruzko txostena. Eta ez du albiste honik ekarri. Temperatura globala 1,15 gradu igozeniaz. Adituen arabera, 1,5 gradu igotzen bada, behin betikoak izango dira lurra berotzearen ondorioak. Hain justu ere, ondorio hori guztiak duela hainbat urte aurre ikusi zituen ExxonMobilek, 1970ko hamarkadan. Amerikako Estatu Batuetako petrolio konpainiak oso datu zehatzak eman zituen Science aldizkariko artikulu baten arabera. Besteak beste, zientzialariek hamarkada bakoitzeko 0,20 graduko berotzea izango zela iragarri zuten. Eolikoak berriz ere mintzagai Kinka podcastean. Izan ere, Eusko Jaurlaritzak jakinarazi du Labraza eta Azazeta proiektu eolikoek aurrera jarraitzen dutela Araban. Labrazak aldeko adierazpena jaso du ingurumen inpaktuari dagokionez, eta berehala emango diote Azazetari. Bitartean, Nafarroan 3 parke eraikitzen hasi dira. Eta albiste hauez gain izango da bestelako edukirik ere gaurko atalean. Gaur Kinka podcastean, jauzi ekosoziala, elkarrekin ekiteko eta eragiteko sare bat. Albisten berri eman ondoren, hiztegiaren txanda dugu orain, eta ohi bezala beste termino bat ekarri dugu gaur. Ea olatz ezaguna egiten zaizun. Kaixo, nagore, ea, horrela esan da, badirudi ez dudala erantzuna izango, baina tira, gaurtik aurrera bai. Bai, ze gaurko hitza ez da hain ezaguna. Ara, eta zein da ba? Ez da bere horretan hitz bat, izen bat baizik. Horrela nola esmatuko dudan, nagore. Nik buruan hitz bat, edo hitzak nebilzkien beraz, termino bat ez bada, zer da? Txosten bada, erakunde bada, agentzia bat? Gaurko kontzeptua Kopernikus da. Kopernikus. Nikolas Koperniko etortze zain niri gogora Kopernikus esan da edo satelitea. Ez da hori, da Europako Batasunak klima aldaketa aztertzeko sorturiko zerbitzu bat. Ez nebilen gertu ez. Klima aldaketa zertan den aztertzeko zerbitzu esan duzu Europar Batasunak sortua? Hori da. Tira, egia esan ez nuen zerbitzu horren berri, baina lehen esan duan bezala, orain badut. Egunero ikasten da zerbait? Hori da. Eta nagore, zerratik ekarri duzu hitz hori? Arrazoi zehatzen bat bada? Bai, izan ere Kopernikus zerbitzuak duela gutxi argitaratu du klima aldaketari buruz urtero plazaratu ohi duen txostena, 2022ak utzi duenari buruzko ondorio nagusiak biltzen dituen dokumentua justu ere. Neuen, zerbaitengatik aukeratuko zenuela. Eta nagore, zer diote ondorio horiek edo nola laburbildu dute pasaden urtea? Lehorteak izan dira, uholdeak ere bai, inoizko temperaturarik beroenak, berotegi gasen metaketa ere goia jota ibili da, eta finean, horiek dira txostenean bildu dituzten ondorio nagusiak. Ez du oso itxura ona dokumentuak atera duen argazkiak.
Eta ondorio ez gain gainera, iaz izandako hainbat errekorren berri ere eman dute. Abai, eta zein errekor? Adiolaz, ze Europako inoizko urterik beroenetan bigarrena izan da 2022. Europako historian beroenetatik bigarrena? Bai, eta horretaz gain munduko 5. Eta itxaron, ze ez hori bakarrik, Europako udarik beroena ere izan da, pasatu berri duguna, Europako udarik beroena eta munduan 3. Ea, nagore, Esan duzu, Europako inoizko urterik beroenetatik bigarrena izan dela 2022, eta aldi berean munduko 5. ezta? Eta horrez gain, Europako udarik beroena eta munduan 3. ere izan dela, pasatu berri duguna? Hori da, izan ere Kopernikusen arabera, iazko batez besteko temperatura 1991 eta 2020 bitartekoa baino 0,3 gradu altuagoa izan zen, eta batez bestekoa baino 2 gradu beroagoa izan zen Siberiaren iparraldean eta Antartikan. Datu asko esan dituzu, Nagorea, 1991tik 2020ra, 29 urte horietako temperaturaren bataz bestekoa kalkulatu dute, ez? Eta iazko temperatura, hau da, 2022koa, bataz beste hori baino altuagoa izan zen. Hori da, 0,3 gradu altuagoa, eta noski, horrela jarraitzen badugu bide berean, hurrengo urtean ere antzeko lerroburua izango dugu. Badirudi bide horretatik goazela. Hala dirudi bai, eta hain justu hori esan du Kopernikus programaren zuzendariak, esan du aurtengo udan ere, 2023koan alegia, temperaturak oso beroak izango direla. Errekorrak haustea batzuetan albiste ona da, baina oraingo honetan ez da bat ere seinale ona. Ea bestela gertatzen den. Ea, ikusiko dugu. Nortasun agiria izango balu, 2022ko urriaren 1 litzateke jauzi ekosoziala dinamika berriaren jaioteguna. Egun horretan izan baitzuen lehen loraldia, Hego Euskal Herriko mugimendu ekologista artikulatzeko antolatu ziren ekotopaketetan. Mugarri bat markatu zuen topagune horrek, helburu bat. Dinamika berri bat sortzea Euskal Mugimendu Ekologistaren bilgune edo sarea izango zena. Eta hain justu ere horretan aritu dira dozenaka eta dozenaka ekintzaile azken hilabeteotan. Gerora, jauzi ekosoziala izan den mugimendua mamitzen. Joan den asteartean aurkeztu zuten dinamika, eta azaldu zuten oraindik etxe bihurtu ez den mugimendu bat dela. Gaurko gonbidatuek asko dakite etxe ez etxe horren zimenduei eta planoei buruz, eta oraindik forma zehatzik ez badu ere, argi dute ze balio plazaratu beharko lituzken. Horretan sartu baino lehen baina, hasierara begiratu dute Alaitz Ajuriagerra eta Nerea Zuluaga jauzi ekosoziala mugimenduko kideek. 2022ko urriaren 1. Izan ere, mugarria izan zen, baina zertaz jabetzeko balio izan zien. Alaitz Ajuriagerra eta Nerea Zuluaga. Nik hartu ginala, krisi anizkoitz hau, gero eta nabariagoa dela, eta gero eta kontzientziatuta dagoela jendea, Eta, baliatu zigun, pizkat, sortu nahi dugun, ez dakigu ze izango den, baina sortu nahi dugun mugimendu horretan, jende gehiago hurbiltzea. Torroko dira bezalako krisi sakonagoak eta handiagoak, eta, krisi horiei erantzuteko ere, mugimendu ekologistak behar du, indar handio goeuki eta kapazidade hori sortu. Eta, horretarako bildu ginen, eta badirudi, han lortu genuen argazkia hori izan zen, bazegoela jendea, eta oso arrakastatu izan zen. 200 pertsona inguru bildu ginen, eta jende berria ere erakartza lortu genuen. Erakarri soilik ez, olatu berdera batu bere egin dira norbanako haietako asko. Eta lanean aritu dira geroztik, olatu hori are gehiago indartzeko. Zuluaga eta Ajuriagerra azken 3 hilabeteetan egindako lanaz eta antolatzeko moduaz. Izan zen, lehenengo batzar orokorra Gasteizen, eta horre erabaki genuen, hori, lurraldeka banatzea. Eta gero hortik aurrera, egon da, gero koordinazio talde bat, talde motorea edo bildu izan dena, 5 pertsona inguru, eta, horrek proposamenak egiten zituen, eta gero, hiriburuetako edo, lurraldetako lantaldetara eramaten ziren proposamen horiek, eta dinamika bat izan da,
hartu eman hori, ez? Elikatu taldeetan esaten zenarekin eta talde motorrak prestatzen zuenarekin. Eta orduan, bueno, horrela purka-purka egin izan ditugu talde diferenteetan, bueno, 4 edo 5 batzar orokor, lurralde bakoitzean, eta koordinazio taldeak itxi gora bera astero edo batzen zen, astean behin edo berritan, apur bat lantzeko, ez, dinamika zerra izango den. Prozesua, abiatu gendun, eta, pizkenaka lanean ibili gara, hausnarketak egiten, proposamenak egiten, eta, niri gehien harritu nahuena da, harritu edo postu nahuena da, bilera irekira jende berria hurbildu dela, eta nik uzutarrak postu gaituela, ez da? Eta, askotan gauza zehatzak lantzea zaila izaten bada ere, zerbaitetan adostu dugula iruditzen zait, eta aurrera ekiteko prest daude. Ekiteko prest daude eta nabari zaie. Hala erakutsi zuten asteartean egin zuten aurkezpenean. Dinamika bera aurkezteaz gain, dagoeneko esku artean dituzten hainbat ekintza eta ekitaldiren berri ere eman zuten. Horietan sakondu baino lehen bainan, izenaren atzean dagoena hitz egin du Ajuria Gerrakideak. Guk barne mailan izen batzuk proposatu genituen, jauzek jokoa ematen du gauza asko adirazteko. Eta boskaketa bidez, gehien gustatu zena jauzi izan zen, eta horrekin gelditu gara. Gero atxikitu diogula ekosoziala, ez? Jauzi bera bakarrik, itxioko politak egiteko aukera ematen digu, baina peskat gehiago zehaztu nahi genuen, eta ekosoziala hori gehitu diogu. Gai ekologiko ez gain, sozialak ere landuko ditugulako. Eta horrekin batera, taldearen nolakotasun eta ezaugarriak goraipatu ditu. Egia da, alegintzen garela, jende gazteen gana hurbiltzen, bakan batzuk ero badaude, ez gara oso nagusiek ere, ez gara aurreko belaunaldiko ekologistak, gehienak gazteak gara, eta, anitza, bai generaldetikan, bai adinaldetikan, eta, jende jatorra esango nukenik. Horregatik elkar ezagutzean jarri dute arreta oraingoz, baina bide horretan ere, hasiak dira mugimenduak ze forma hartu beharko lukeen pentsatzen. Zuluaga. Uste dugu, lehenengo pausuak izan behar direla gehiago elkar ezagutzera eta elkarrekin ia zelan lan egiten dugun eta zelako indarrak, gogoak eta zelako hori ez, kezkak daudun ere eta urrengo hilabeteetan ere gainetik aurrera barre eztabaida bat eta kanpo eztabaida bat ere egingo dugu, ez? Gonbidatuta egongo direlako beste mugimenduak ere, baina pentsatzeko ia zer nahi dugun izan. Igual plataforma bat behar da, edo igual eragile aparte bat, edo forma ematen joan, ez? Bitartean, uda iritsi artean, kanpaina bat egingo dute. Haien luxua gure fakturak lelopean. Kanpainaren barruan hainbat ekintza egingo dituzte, eta lehena, hain zuzen, pobrezia energetikoaren aurkako nazioarteko egunean egingo dute, otsailaren 17an. Hala ere, kanpaina ez da soilik gaize atzorretara mugatuko, ez da egun horretara ere. Ajuria Gerra eta Zuluaga. Berez gai orokorra hartu izan duguna izan da energia eta klima, bai? Eta energia eta klima gai orokorraren baitan, landuko ditugu gai sozialak, bai? Ikusten dugu pobrezia energetikoa dela, krisi energetikoaren arazetako bat, baina ez dugu hori bakarrikan identifikatu nahi, baizik eta luxuarekin lotuta dauden energiaz zautzea ere, bai? Horregatik pizkat bi aurpegi erakutzen nahi ditugu, ezta? Horrek ez du esan nahi, kanpaina guztiaren zehar pobrezia energetikoaren inguruan zentratuko garenik. Ekintza ezberdinak egingo ditugu eta bezalako gai batzuk ere jorratuko ditugu, beti ere energia eta klimarekin lotuta. Haien luxua gure fakturak aldarri bezala hartuta edo, batez ere sozializatu nahi dugu pobrezia energetikoan dauden pertsonen egoera. Espainia mailan 1.000 pertsona zigora dago energia pobrezian gaur egun, eta horren beste puntan edo beste mutrako egoera litzateke, aberatzak edo eta aberatzago direla, eta jende asko aberazten ari direla beste batzuen pobreziaren ordainetan edo. Azkenean da pobrezia energetikoa bai, baina bere plazaratu nahi dugu luxuaren kontrako erabakiak hartu behar direla, ez? Hau da, ezin da dirua dutenen konsumoa mugagabea izatea, hori ez, murriztu ere egin behar da, eta hori nolabait kontrolatu, ez? Mundu osoan aberatzak oneko bata dira, eta isurtzen duten CO2 boskoitza edo da. Otsailaren 17arekin bateran, beste egun bateren nabarmendu dute gorriz egutegian, ekainaren 3. Zuluaga kideak esan duenez,
Egun horretan ere beste agerraldi bat egingo dute. Eta ekitaldiaren ondik norakoa guztiz erabaki ez badituzte ere, Euskal Ekologismoak sortu duen giharraren erakusle izatea nahi dute. Zuluaga. Egingo dugu delako Gladisen eriotzain urteurrena, eta hor da beste ekitaldi bat egin nahi dugu, aprobat nazionala eta leku guztietatik etorretako jendea nahi dugu egun batean eta leku batean bildu, eta irudikatu nahi dugu hori ekologismoa badagoela gihar hori sortzen edo badagoela jende asko hurbiltzen. Mugarritik mugarrira, jauzi ekosoziala mugimenduak luze gabe izango dituen topagune nagusien berri mandute Ajuri Agerra eta Zuluaga partaideek. Dena dela, aurrera begira ere ekiten eta eragiten jarraituko duten itxaropenez amaitu dute elkarrizketa. Eta bide horretan nola ez, dei egin diete gihar horren parte ez diren orbanakoi olatu berdera batzeko. Ajuri Agerra eta Zuluaga. Egiten ditugun deialdietan parte hartzean, guk ere bilerak egiten ditugu, egia da, zabalik gaudela, eta igual deialdi guztiak ez ditugu zabaltzen, baina, beldur barik etortzeko parte hartzera, eta esan bezala, bileratik bilera, jende berria agertzen da, daneri azaltzen diogu zertan gabiltzan, danak parte hartzeko espazioak dira, eta, adi egotea, eta egiten ditugun deialdietan parte hartzea. Jauzi momentu honetan da dinamika bat oso irekia, eta gure asmoa eta gure helburuetako bat da, larrealdi klimatikoa edo bestelako gai ekologista edo eta sozialekin, krisi ekologista eta krisi soziala erabat uztartuta daude, eta kezka daukan hori eta nolabait eragiteko gogoa daukan norbaiteri, edonori esan gonbidatuta dagoela, denetari gaudela, eta gazteak, nagusiagoak, 30 urtetik berakoak, gorakoak, eta badagoela hori jende berri asko, nahi dutezan ekologismoan egon ez den jende berri asko, eta horrei gonbidatzera eman, irekita dagoela, eta batzarra ireki asko egingo ditugula, eta horietara etortzeko seguru gauza interesgarriak aterako direlako honetatik. Olkuen atalera eta gaurkoan Imanol Landa Medrano daukagu hemen. Kaixo Imanol. Kaixo Imanol. Kaixo Nagore, kaixo Latz. Olatz, zu etorri zain egonda galdera bat egiteko. Bai, esan ba. A ber, Imanol. Azken boladan titularretako bat izan da fusio nuklearrarena, eta esan dutenagatik Ameriketako estatu batuetan gastatutako baino energia gehiago sortzea lortu dute fusio nuklearraren bidez. Azalduko diguzu favorez zer den fusio nuklearra? Hoi ondo ulertzeko lehendabizi azaldu nahiko nuke bi energia nuklear mota dauzkeula. Fisioa eta fusioa. Fisioa eta fusioa bakoitza azalduko? Izenen erreparatze baldin badeu, jakingo deu zertan datzan erreakzio bakoitzak. Fusioan atomok elkartu iteie eta fisioan atomo bat atomo txikigotan banatzea. Fusioan fusionatu orduan elkartu eta fisioan banatu. Hoi da, fisioa garreun erabiltze deun energia nuklearra da. Eta hortako atomo astunak erabiltzeie, eta esan bezala atomo arinagotan banatzeie. Bestalde, fusioa eguzkin gertatzean erreakzio mota da. Atomo txikik bat iteue handigok osatzeko, eta bi erreakzio motatan energia askatzea. Orduan Imanol, laburtuz. Energia nuklearra lortzeko bi modu daude. Bat, fisioa dena, banatu egiten dituena atomoak, eta bestea fusioa, elkartu egiten dituena. Hasieran aipatu dugun Ameriketako estatu batuetako fusio nuklearrarena bigarren hori da, ezta? Bai, da. Eta atomoak elkartzean lortzen da energia nuklearra, ezta? Hoixe da. Albistean aipatu zen ere, gastatuako baino energia gehiago lortzen zela. Hori, Manol, posible da? A ber, hainbat puntutan. Erreakzioa gertatzeko energia erabili behar da. Erreakzioi bultzatu behar dut, eta hortako temperatura eta presio handiak behiteu. Behin bultzadatxo hori eman da, gastatutako baino energia gehiago lortu daiteke, bai. Baino, hor da lehen koska. Mantra bat bezala errepikatu izan deu termodinamikan lehen printzipioa.
energia ez da ez sortzen, ez da desagertzen ere. Eraldatu egiten da. Energia hoi, erreakzioa gauzatu aurretik, atomo txiki hoietan dago. Energia kimikoa da. Eta guk eraldaketa bultzatze dugu. Energia elektrikoa lortze du bukaeran. Pufui, Manol, usted ez duala oso ondo ulertu, Lasai, Olatz. Zuk energia ez daukezu, ezin dezu zerotik sortu. Eraldatu inbeazu. Zuk erregaiak dauzkezu. Kasu hontan, atomo txiki hoiek. Eta eraldaketakin energia elektrikoa lortzezu. Hau da, energia kimikotik abiatuta, energia elektrikon bukatzezu. Energia elektrikoa sortu itezu. Bale, uste dut ari naizela. Pixkanaka, oso pixkanaka, baina ulertzen. Eta beraiek diotenez ere, energia elektriko hori da garbia, merkea eta agortezina. Gastatutako baino gehiago lortzea posible dela esan duzu eta azaldu duzu, baina posible da agortezina izatea? Ez, hoi ezinezkoa da. Esan duen bezala, erreakzio gertatzeko atomo txiki horiek erabili baiteu erregai bezala. Energia mota hau, beraz, atomo hauen eskuragarritasuna lotuta dago. Orduan, atomo hori gabe ezin dugu energia hori lortu. Hoi da, alare, ez ditu erregai fosilan teknologiak dauzken muga berdinak. Horrekin esan nahi duzu hobea dela? Bai, ala dirudi. Beraz, zein da arazoa energia iturri hori erabiltzen hasteko? Hamarkadak lanen aitu ondoren, laborategi mailako esperimentu arrakastatxu bakar bat daukeula. Ta hontan oinarrituta gure asmoa da energia produkzio zentralez betetzea mundua, gure energia kontsumo mailai eusteko. Ta saltoa gargarkoz izugarri da, haundigia, eta emateunez 50 bat urtetan ezin izangoa gauzatu. Gaina kontutan izan baiteu beste energia kontsumo batzuk. Adibidez zein? Adibidez, zentral horiek eraikitzeko behar dan energia, erregaiak bildu zentraleta eaman eta metatzeko behar dan energia, erreakzioera seguru baten gertadin beharrezkoa dan energia hoi mota batetik bestea bero modun izango hien galerak. Lehen, esan dugu gastatutako baino energia gehiago sortzen dala. Baino aldagai horiek danak, kontutan izan ezkeo, mozkina beharroa txikigo izan daiteke. Azalpen asko ari zara ematen, Imanol, ea ulertu dudan, bai? Bi energia nuklear mota daudela, fisioa eta fusioa, eta albiste izan dena fusio nuklearra da. Nola lortzen dugun energia nuklearra hau? Atomoak fusionatuta. Esaten dute, energia hori lortzen gastatzen dugun energia bera baino gehiago lortzen dela emaitzarekin. Eta hori diozu horrela dela, baina energia sortzen hasteko atomoak behar ditugula. Hau da, energia kimikoa. Energia horren eraldaketarekin lortzen dugu energia elektrikoa. Hau da, energia kimikotik pasatzen gara eraldaketa baten ondorioz energia elektrikora. Fusio nuklearra ero deitu diotena, ez? Eta aldagai gehiago ere kontuan hartu behar direla. Eta horiek kontuan hartuta, gauzak ez direla horren politiak, ez da? Gainera, aipatu duzu laborategiko esperimentu bat ere badela, eta orain arte egin den bakarra, uste dut esan duzula, eta oraindik asko falta dela energia iturri bezala edo erabiltzeko, ez? Ondo ulertu dut? Oso laburpen Olatz, eta esan bezala gai konplexua da, ertz asko dauzke, baino bai, hori izango litzateke. Azalpena entzun da, gomendioa orduan, argia da, ezta? Horrelako titular potoloak zalantzan jarri behar ditugula, eta lehen kolpean behintzat ez guztiz fidatu, ezta? Bai, da. Zaila da orokorren gizarteai aurrerapen zientifiko baten berri emateako ertz guztik azaltzea. Litzeke ohikoa izango, zientzilari talde batek bere produktuan mugak prentsa hor baten edo elkarrizketa baten ematea, eta irakurle bezala ere komeni zaigu beste ikuspuntu batzuk bilatzea. Primeran, Imanol, eskerrik asko, fusio nuklearraren gai komplexunen inguruan genituen galdera era zalantza guztiak argitzeagatik eta gogoetagatik ere bai. Zuei. Galderaren txanda dugu orain, baina hoi bezala, pasaden saioan egin genuena argituko dugu lehenengo, ez da, Olatz? Hori da, nagore, azken saioan IPBES bioaniztasunari eta ekosistemen zerbitzuei buruzko plataforma gobernu artekoa noiz sortu zen galdetu genuen. Hartu arnasa, Olatz? Bai, behar du, bai. Bai, eta hoi bezala, 3 erantzun posible eman genituen, bat 2010ean, 2 2012an eta 3 2015ean. Eta 3etan zein da zuzena?
Plataforma sortzeko erabakia 2010ean hartu bazuten ere, sortu 2012an sortu zuten. Galderak trampatxoa zeukan orduan, Bai, izan ere 5 urtez negoziazioetan egon ondoren 2010ko ekainean Korean 90 herrialdeetako ordezkarik onartu zuten gobernuen arteko plataforma zientifiko-politikoa sortzea bioaniztasunean eta zerbitzu ekosistemikoetan. Zuk ere arnas apur bat hartu nagore. 2010ean orduan erabaki egin zuten. Hori da. Sortu baina 2012ko apirilaren 21ean sortu zuten Panaman Nazio Batuen erakundearen esparruan. Interesgarria. Eta aurreko argituta, aste honetakoari helduko diogu bai. Nagore, esan zein den entzulei egingo diogun galdera. Gaurko galdera da, ea munduko biztanleriaren zein proportzio bizi den klima aldaketarekiko zaurgarriak diren eremuetan. Hau da, klima aldaketaren eragina handiagoa da eremu batzuetan beste batzuetan baino, eta eremu zaurgarri horietan bizien biztanleriaren kopurua asmatu beharko dute entzule. Hori da. Kopurua ziur potoloa izango dela, baina asmatzeko zaila. Bai, eta errazteko kopuru tarte batzuk emango ditugu. Ideia ona. Lehena, 2200 eta 2500 milioi pertsona inguru artean, biztanleria osoaren laurdena baino gehiago. Bigarrena, 3300 eta 3600 milioi inguru artean, biztanleria osoaren erdia iaia. Eta azkena, 4800 milioi pertsona inguru, biztanleria osoaren erdia baino gehiago. Kopuru potoloak bai, ea ba. Zer erantzuten duten sareetan entzuleek? Hori da, hori hurrengo saioan argituko dugu. Gaurko saioa ere amaitu dugu. Bai, eta beti bezala isildu gabe egon gara. Asko hitzekin dugu bai, baina hauza asko ere kontatu ditugu. Kopernikus zerbitzuak egindako txostenari buruz aritu gara hizketan, ekotopaketen hitzordutik sortutako jauzi ekosoziala dinamika berriaren nondik norakoak bildu ditugu erreportajean, eta fusio nuklearra zer den azaldu dugu gomendioen atalean. Hori da, eta kantuaren atalean, jada ohitura bihurtu den agur honetan, podcastaren funtsa bera islatzen duen kantu bat izango dugu. Willis Drummond taldearen Atabaska. 15 egun barru elkartuko gara berriz hemen, Kinkan, klima eta natura krisiari buruz berriak egiten duen podcastean. Klimaz eta natura zinori berorik eman gabe. Eskerrik asko Latz eta eskerrik asko Uñez bestaldean zaudeten guztioi ere. Orain, kantu bat naturari.